jende asko tortezan etortezien kuadrilla, baina meneke errixe gero baina goitian dixe eta etortezien panderu joten da, filarmoniki joten da, kuadrilla. Gu goizeko bostetan jaitxe, saldie, da kafie, da lebatza pekidu, da asko etortezien paketia ipintxa. Da zapatak joiek, zetezin. Paketie, mendire duteko paketie zapatak ahi izatzen zen, utzik ez da, eta han bokadillu esartu. Bokadillu esartu, eta gero torri zane paketi itxeko papela, eta hilo balie, da gero holan zan, da birrasko itxezan, zantako baina zer jente izete zana. Da gero korrupe gotezin, hemen zelak eta eskeku basko hanka faltaitxunek eta pesuk faltaitxuenak eta da gero gotin usta denbora asko etorte ziene medallerak eureko jauk ekarte bene fiambreran zela jatekue da eskatze bene hemen bakafitez nie gabien da oie da gero goxien goxak utezinarek medallak esantako nike osasun emon da izunde medallak ipini paparin da holan, oin esantako nibe lehena Martinen danazan korrue, danazan dantzie, da danazan olako zi, baina oin Martinen igerri bezdaite.